Oroar, nik uste du jende asko garela, bai, euskeraz, harreman gehienak euskeraz egite ditugunak. Eta bai, bai, egia dare bai, zure nire harreman zarea baita ere olotu egon da beti euskararekin, hori ere ala da. Auzo batean, bizi dena, hortxe igual eta ez daukana alako harreman sarerik, egia da, zeltasuna dituela gero erabiltzeko leku batzuetan. Baina, bueno, momentu enten galdera baldin bada, ea bizi daiteken, bai, ez eguneko unean, baina kasi. Bai, jakina baietz, jakina baietz. Bago, gainera, esango nuke, dagoela aukera aniztasun handia. Astero daukazu kontzerturen bat, astero daukazu hitzaldiren bat, maiengururen bat. Horretaz gain, baude egune batzuk ere, euskara asko erabiltzen dana, alde zaharrean nik uste dut desenten zuten dala, badago Janeder, etxe hau, badago geu elkartea, baude tokiko edabideak euskaraz, hau da, nahi duenak bilatu aldu, Gasteizen bertan inora joan gabe. Eta nik uste dut Gasteizen gertatzen da, Gasteiz barruan ere Gasteiz asko daudela. Eta gauza bat da alde zaharretik ibiltzea, eta alde zaharrean edo, bueno, ba, irtetzea, eta euskeraz nik uste dut egin dezakezula, eta bizkat bermatuta badakazula, ulertuko dizutela, eta bar. Baina joan zaitez beste auzo batzuetara, diferentzia handia daude oraindik, ez? Agian hemen Gasteizen euskera entzun daiteke batez ere alde zaharrean, ez? Ba, justu ni alde zaharrean enaiz gehiagire ibiltzen, baina lagunekin bai mugitzen garela, ba, uxa, ez? Taberna batetik, bestera eta olaz ibiltzen gara batzutan. Borduan, taberna horietan ere, ba, beti lehengo hitza, euskaraz da, eta bueno, ulertzen baldin ez badigute, ba, orduan, bai, egiten dugu, ez, alegina, ba, hizkuntza aldatzeko, ba, bestela, ez, bestela, ez dugu izaten arazorik eskatzen dugunerako, ba, tabernari guztiak ulertzen digute, eta arazorik gabe. Eta gero soituta gaude baita ere, hasiera batetik erdaraz hitz egin duzun pertsona batekin jarraituko duzu erdaratik. Oso zelea da aldatzea. Orduan, hainbat lagun edo lagun asko ditugu zeinekin hasieratik erdaraz egin dugunak, egin dugula barkatu, eta orain jarraitzen dugu erdaraz hitz egiten, ez da. Ni gertatu izan zait, ez, joatea egunero estanko batera, eta beti gaztelania zegin, eta egun batean, estankoko gizonera entzutea telefonoz euskaraz, edo, baina euskalduna zara, bai, eta handik momentu horretatik aurrera euskaraz egiten aztea, baina batzutan ez dakizu zeinek hitz egiten duen euskaraz, eta zeinek ez du egiten, ez da hori oso zaila da batzutan hemen. Oin da lagitxiz, hartu nintzen hemengo frutaren da baten, eta ba, euskaldunok beti biltzen garala pentsatzen, ahi, euskera zingotzat, ez dutzat ingo, jakingo da, ez dau jakingo, azten zara dendan begiratzen, ia letreruak euskera da ozen, ez da ozen, eta antxe lagun batekin egoan fruta erosten, da komentarizoak itxen gebazen, eta ez dakiz esan gendun. Eta albotik, dendariziak, esan zoskun, ez hartu horrek, hartu beste horre, madari horreko biak dia, hartu horrek, euskeraz, ez? Eta, klaro, beti pentsatzen dugu, igual ez dakizu beti gu horrekin, eta berari, normal urten jakon, gu euskeraz eginean, eta aholkua bota zoskun, eta esaten zu bitxu, beste euskaldun bat. Badakit hemen, ona etorri ezkero, euskeraz zibilial izango nazela berakin, ez? Zenik gertatu zait, zenbait girotan, nik espero ez nuena euskeraz tabernariak jakinko zuenik edo, nik erderaz eskatu, eta berak ezaren. Eskatu euskeraz, ez? Eta guztiz lur jota geratzia, ez? Lagun batekin gaina honen inguruan hitz egiten duela asko, eta galdetu argen nion emakume batik aletik zerbait, eta gazteleraz egin genion, itxuragatik. Hori izan zen, aurre iritzi, absurdo bat, eta gainera landua dugula, telpa egina, eta baina izan zen, momentuko kontu bat, ez? Eta gero biok eta esan genuen, joder, tira. Euskalduna zen, esan genion gazteleraz, gero guk euskeraz, eta euskalduna zen, eta emakumeak erantzun zigun euskaraz.
Beitu, ba, eman digu lekzio bat emakume honek orain ez, orain honetan. Ni saiatu naiz euskaraz bizitzen alizan dutena. Nire eskure ondana, batzutan eskura ondanetatik ere, batzutan ez duzu zeure eskura da ondana egiten, ez da, baina egia da Gasteizen euskaraz bizitzeak eskatzen zula legin bat, eta hoetik altza, eta arpegia garbitu aurretik esan bitzazu zure buruari, Mikel, alindu zaitxez euskaraz bizitzen gaur ere bai. Zan nahi dut, joan zaitxe bankura eta lehenengo hitza euskaraz, integratu euskaraz zure eguneroko bizitzen, erdaraz bizidan batek egin behar ez dauen ariketa. Eta euskaraz bizi nahi dugunok egunero egin behar duguna eta oso nekarri bilakatu lehikena. Nik banuen lagun bat, bronka eguna baldin batzue joaten zela udaletxera paper bat egitera, seguraz bronka izango dut, ez? Hasiko naiz euskaraz, bertan dagoena ez dut jakingo, baina orduan bidaliko dute beste bat euskara dakiena, eta zaki zer, eta uste dut hori asko gertatzen zala lehen, ez? Euskaldun izateak esfortzu bat eskatzen dago. Hemen Euskal Herri osoan. Herri batzuetan gutxiago, beste batzuetan gehiago. Gasteizen eskatzen dago. Alegina egin behar duzu zure partetik. Ni adibidez, orain, bueno, da daramat urte pare bat, hiru urte, dendetara noanean, tabernetara, saiatzen naiz lehenengo hitz euskaraz egiten. Eta oso sorpresa politak eramaten dituzu. Eta joan okindegi batera, lehenengo hitz euskaraz egin eta ikusi zure atzeko gizonak ere entzun duela eta egiten duela, ba, da kriston posa. Eta zu behitu, ba, zure mikroan, baina eragiten zaude, ez? Orduan, horrelako gozak gertatzen dira, gertatzen da ere, jun eta zaitu tolertzen, ez? Eta orduan, eguneko egunean euskaraz bizitza, ba, ez da erresa. Baina gero eta errezagoa da, ere bai. Eta, bai, askotan ematen du, ba, gu dugula ardura guzti eta gu jumar gara eta lehenengo hitza eta badu degunak ez duzunak egin nahi eta azabela nekatuta edo azerre eta ez duzula gogorik horrelako batean sartzeko, ez? Baina, bueno, nire ustez, postasun gehiago ematen ditu atxekabeak baino. Orduan, eguneko egunera iristeko bide horretan, uste dut horrelako jarrerekin, ba, balgoa zela bidetxo hori egiten, ez? Gainera hori batzutan norberaren esku dago. Eta, karo, egia da, zalenda batera baldin bazoaz, eta bertakoa ez baldin bada euskalduna, ba, ezin duzu euskaraz egin, ezin duzu euskaraz bizi. Bulego publiko batera, diputaziora, udaletxera, ez dakit zer, joaten baldin bazara ere, hori bera gerta dakizuke, ez? Edo zure inguruan, lankidekin, lagunekin, zeizkuntzatan mugitzen zaren. Ba, uxe, erosketak egiteko orduan adibidez. Ba, nik ja, saltoki batzuk ditu eta, ba, justo euskaldune dienak eta bertan egiten ditut erosketak. Bai? Eta, klaro, ba, jakinda euskaraz egiten dutela, ba, uxe, euskaraz egiten didate gurek ere. Eta orduan, ba, uxe, harreman hori daukagu eta hizkuntza honetan. Gauza batzu zure esku daude, zer irakurtzen duzun, zer egonkari erosi edo zer telebistak ate ikusi eta ba, gauza batzuk nire esku daude. Geroak aukeratu daitezke. Kontua ez da beti sortu, hazi eta giro berean jarraitzea, eta gainean normalean ez dugu alakorik egiten. Umetako kuadrilla, lagun kuadrilla, ez da gazte garaikoa edo gazte garaiko kuadrilla ez da heldu garaikoa, ezta. Bueno, bilakatze bat dago eta hor aukerak egon badaude gero eta zabalagoa gainera mundu dinamika hortan eta giro aldatze hortan euskarazkoak bilatzeko eta aurkitzeko, ezta. Nik aukeratu dute euskaraz bizitza eta gainera izan da zerbait progresiboa, ez da izan betiko kontu bat. Eta arronago ere, ba, bere garaian klik hori sentitu izanaz, ze hori ba, eskolan euskaraz ikasi nuen, unibertsitatean ere bai, baina nire euskararen erabilera mugatzen zen arlo batzuetara, agian ikasketetara, lagun batzuekin egiten nuen euskaraz, baina egunerokotasunean gazteleraz bizi nintzen. Eta beti izan da, zogaizki eraman izan doan gauza bat, ze sentitzen nintzen oso inkoherentea. Zaten, joe, ni euskalduna naiz, noa hortik aldarrikatzen euskalduna naizela, baina gazteleraz, ez? Eta betikoa, uste dut guztiok dugun txama bat dela. Araba asko aldatu da,
eta Araba eta Gasteiz nik esango nuke hemendik gutxira ez guztiz euskaldunak, baina euskaldunagoak bai izango direla. Aldaketa nagusia da. Eta gorekun ikusten da gazteengan, ikusten da kaleetan, ikusten da beste puntutxo bat. Hoin dela, 10 urte inork ez zuen agur esaten. Hoin dela, 10 urte ez zuen inork agur esaten Gasteizen. Hasta luego, hasta luego. Adios, hasta luego. Eta gaur egun, jende guztiak, bai PP-koek, bai PSOE-koek, bai jende guztiak esaten du agur. Agur.